Literaturak hitzez kontatzen ditu istorioak eta zineak irudiak erabiliz. Nolabait esateko, zinea eta literatura anai-arrebak dira, edo lehengusuak, edo nahiago bada senar-emazteak. Hortxe egoten dira, batzuetan elkarren ondoan goxo-goxo, beste batzuetan dibortziatu eta haserre bakoitza bere aldetik joaten da. Arkaizkano, ze familia klase osatzen dute zineak eta literaturak? Takipa, esango nuke behar bada konbenientziazko matrimonio bat dela, edo behar bada zehatzago esan da, bi familia bereiz dira, eta bada jendea etxe batetik bestera ibiltzen dena, estatu batutan eta ematen dira kasuak, bi familia dituzten jendearen kasuak, orduan, bi ajanteak eta batzuetan familia batean pasatzen dute bolada bat, eta bestean bestea, elkarren berri jakin gabe, behar bada horren antza ere eduki lezake. Zinea eta literatura, halaxe du izenburua zure azkenengo lanak, ezagutzen zintugun poeta bezala, ipuingile, eleberrigile, hitzaldigile, denetarako balio aldu idazleak gaur egunean, orain saiakera. Denerako balio duenak ez du ezertarako balio, ez hori ere esan lezake. Esango nuke liburu honetan azkeneko urtetako hitzaldiak eta batzen diela nolabait, ez? Baneukan material pila bat, bai jardun naiz gidoiaren munduan desente eta pixkat ordena jartzeko modu bat izan da. Bai komikiari dagozkion gauzak, telebistari dagozkionak, literatura eta zinema. Pixkat hor neukan anabasa hori txukundu eta ez nuen gauza entziklopediko bat ere egin nahi, baizik eta lako pintzelkada batzuk. Eta hori da emaitza, ez? Eta azpi izen bezala, begiaren ajeak. Begiaren ajeak, bai. Zer da, begirada gaur egun badirudi oso heziketa bisuala eduki dugula, irudietan murgilduta eta irudiek inguratuta bizi garela, baina baldakigu benetan irudi horiek irakurtzen, ez? Hori da askotan zalantza. Gure begirada nahikoa garbi aldago edo nahikoa ondo hezita irakurtzeko irudiak. Sensazioa da askotan gainezka egiten digun uholde bat dela, baina ez degula oso ondo beti interpretatzen irudi holde hori, ez? Kezka hori behintzat badaukat. Begiaren kokapena lekuz aldatu izanak ematen du zer pentsatua. Garaibateko argazki kameretan ez bezala, egungo kamera digital gehienetan begia ez dago jada argazki kameraren miran. Erretratu bat eizatzera doan eskopeta izateri utzi dio argazki kamerak. Garai batean, miran barrena errealitateari aukeratzen genio zatia ikusten genuen zuzenean, filtrori bat ere gabe. Gaur egun ordea, errealitatearen errepresentazioa da ikusten duguna, pantailatxo batean ikusi ere. Orain beste norbaitek, makina batek, jada gure ordez atera eta konposatu duen argazkiari ateratzen diogu argazkia. Aizu eta behin baino gehiagotan entzun dizu esaten irakurle klubak, esaterako hilbeilak direla, esaten da eta esaten duzu literatura, esan izan duzu, literatura hilda dagoela, esaten da zinea hilda dagoela, zer geratzen da bizirik orduan? Bueno, nekrofilo xamarna bilela esango du norbaitek. Azkenean, aipatzen dudanean, Uijarena eta irakurle klubak espiritismo sesioak ote diren, da bada pixkat umore pixka batekin hartzeko kontua da, ez? Egia da baita ere Frankenstein aipatzen dudala. Frankenstein zer da, azkenean tximista batek jota esnatzen den munstroa, ez? Iruditzen zait, egia da. Hainbeste pelikula egin da gero, eta hainbeste liburu idatzi, zer geratzen zaigu? Geratzen zaigu segurazki Frankenstein, kolaxa, nahasketa, munstroa, eta hori da gure aspirazioa. Adabakiz osatuta bezala, ez? Bai, homo sampler esaten da gaur egun, ez da? Homo wifi eta homo sampler, handik eta hemendik hartutako gauzekin zerbait berria egiten saiatu. Hala ere, somatzen da zure liburuan zehar, halako haserre bat literaturarekiko, edo behintzat, zinearekin erakarriagoa edo ikusten zaitu. Hala ere, guk dakigula, orain arte,
zine gidoirik ez duzu egin, ari bazara ere, Bai, eta gauza bat esango nizueke, eta da, orduan eta zinema gertuagotik ezagutu, orduan eta gehiago gustatzen zaidala literatura. Beste gauza bat da, iruditzen zait, mesede baino kalte gehiago egin diola beti literatura eta zinea etengabe erkatze horrek, bai batari zein besteari. Egia da, elkarrengandik gauzak mailegatu daitezkela eta mailegatzen direla, baina insistentzia hori esatea zine eta literatura, iruditzen zait pelikula txar askoren koartada izan dela, ez? Eta kezka hori edo badaukat. Azkenean, liburu honenak ez ote dira, ez zinera, ez beste zertara egokitu ezin daitezkenak. Hori diozu, hain justu zura ametsa leitzakela, zinera eraman ezin den liburu bat idaztea. Bai, baina hori ere trampa bada azkenean, ez da, nahikoa da hori esatea, zuzendari experimental bat etor dadin, hori egokitzera Tristan Shandirekin Michael Winterbottonek egin zuen bezala. Zazpiron Orrialdeko digresio hutsa den liburu hori 70-80 minutuko filme bihurtuz. Orduan dena da posible, dena oso nahasia dagoela egia da. Baina idazleak segurazki badu, behintzat nik sentitzen dudan bezala, badu idazleak bada arroa, sortzaile deitzen dio bere buruari, baina izan behar du baita ere apala bere ambizioaren neurrira ia inoiz iristen ez dela aitortzeko. Eta hori gertatzen zaigun hori, iruditzen zait, iristen dela momentu bat non beltza zuriaren gainean jarri duzun hori beste zerbait bilakatu nahi duzun. Zuk egin ez duzun zerbait, ez? Edo kantu bat idazten denean bezala edo poema bat eta horrekin norbaitek kantatzen duenean bukatutzat ematen duzu testua. Gauza bera, ez ote den gertatzen idazle hori, ez ote zaigun gertatzen nobelekin. Nahi dugu beste zerbait izan dadin, zerbait hobea, adibidez pelikula bat, baina gutxitan gertatzen da. Irudipena daukagu zu beste leku batean jaio izan bat zina, eta buruan du Britainia Handia eta batez ere Estatu Batuak, agian ez zinela idazle izango, eta zinean ibiliko zinela. Ez dakit zer esan. Garai batean bai esaten nuen nik novela beltzaren inguruan eta gehiagonen bilenean sentitzen nintzela dirurik gabeko zine zuzendari, eta horregatik novela beltza egiten nuela, ez? Baina gaur egun ez nuke hori esango, ez nago hain seguru. Zinea ez, baina telebistan gidoigile ibili zara, serietan ibili zara, gainera atal bat eskaintzen diezu teleseriei liburuan, ze esperientzia klase da hori euskal idazle batentzat? Lehenbizik eta behin, niretzako gidoigintza izan da bizibide bat, hortatik bizi izan naiz, eta gaur egun ere erdi horretatik bizi naiz, ez da. Egia da, trampatia dela alde batetik, iruditzen zaizulako telebistarako elkarrizketak eginda, ikasiko duzula elkarrizketak egiten novelarako, eta ez da horrela, ez. Dira, bi telebistarako dialogoak egiteko belarria behar da, eta noveletako dialogoak egiteko behar bada ez hainbeste. Ez da gauza bera aktoreentzako idaztea edo pertsonaientzako idaztea. Aktoreak emango dio, aktoreak zure testua trampolin bezala erabiliko du, nezita testu bat pixka bat deformea edo esaldi amaigabea eta horrekin beste zerbait lortuko du, baina aldiz pertsonaiak ez dauka aktorerik, beraz idazleak novela batean dialogoari eman behar dio beste funts bat. Orduan ekibokoa dan mundua da. Horregatik esaten dute, gidoilari guztiak ez direla derrigorrez elkarrizketatzaile onak novelan, eta alderantziz. Azken aldi honetan bagabiltza zinerako proiektu batekin, da hain zuzen ere Zinezko maletak, Ola Sagarreren novelaren egokitzapen bat, eta horretan ari naiz, azkenean Eneko Lasagaztik zuzenduko luke pelikula hau, eta gabiltza pixka bat, lehenbizi novela bere baimenarekin, novela desegiten, gero beste zerbait egin ahal izateko. Beste zerbait. Eta zure ustez zein artelanek edo zein kultur gailuk batzen ditu hobekien bi hauek, literatura eta zinea? Nun dugu eredu aparteko bat? Behar bada, hor badago norbere diarioak eta egunerokoak egiteko orduan, horre esploratzen, desente esploratu den, baina oraindik ere sakontzeko asko daukan generoa da nire ustez. Adibidez, Karo diario bezalako pelikula bat, ez? Non Nani Moretti kontatzen duen lehenengo personan bere gaixotasun baten berri, eta nola sendatzen doan edo ez doan. Da nola baiteko diario filmatu bat,
oso produkzio aldetik merkea litzatekena. Iruditzen zaidana, etorkizunera begira ere, hortik alegin eta emaitza politak etorriko direla, batez ere kontuan izanik, gaur egun kamera, ez duela bat ere pixurik, kamera gailu txikia da, edozein patrikako telefonotan kamera badaukagu. Beraz, iruditzen zait, jokoa emango duela zine mota berri honek, ez niari buruzko zine berri. Eta uste duzu Euskaldunok, eta gaudenean, badugula potentziarik horretarako, edo badugula behar besteko imaginariorik, edo ez dakit nik zer, badugula nahikoa gairik olako apustuetan sartzeko? Iruditzen zait, ez, kontua da demografiaren kontra ez dagoela borroka egiterik, ez? Hor badago kantu bat esaten duena, matematikek ez dute maitatzen, baina kale ere ez dute egiten. Eta hori tragedia bada Euskaldunontzako, garena gara, eta zentzu guztietan muga hori hor dago, baina ez zait iruditzen berez, edo geurez muga berezirik eduki beharko genukenik, eta are gehiago teknologia, gero eta gehiago denon eskura dagoen honetan. Arkaizkano, biziki eskertzen dizu gurekin egon izana, hala ere, jakin behar zenuke, gu novela baten zain geundela, novela baten ustean geundela, eta zu saiakerarekin etorri zatzaizkigu. Nun gelditu da novela hori? Bueno, bidean badaude, bi edo hiru novela, baina aspertu egiten naute eta hor bazterrean uste ditut. Badago, aurreratuena dagoen novela edo, ez dakit novela trampa ez ote den, zinearekin lotua dago baita ere, eta bertan traman gidoilari batzuk dira protagonista, eta hitz egingo da filmen bukaerei buruz. Nola bukatzen diren filmak. Tipologia nahiko zehatza da filmak, 3 eratara bukatzen dira ia denak. Bat protagonistaren iesarekin, bestea protagonista geratu egiten denean, eta 3. pelikula eta historia amildegian geratzen denean. Horregatik Casablanca da hain pelikula ona, batek alde egiten duelako, bestea geratu egiten delako, eta filmak amildegian duelako amaiera, gerrak aurrera darrai.